Iñaki, Bai? entzun, epai maikideak bilduta daude. Bikoizketarena. Limurtu itxasu, Bai, jauna. ardoakin, Txakolina. eta bizigua, Freskoena. eta bai ala bai nire taldeak irabazi behar du. Imanolen taldeak irabazi behar du. Oh! Ez utzi frogari, Barkatu. ospa, Ze lio. nondik atera dut alproja hau? Beraz, irabazlea Donibaneko Euskaltegiko taldea izango da, ezta? Baina, orduan sariri gabe utziko ditugu Lezoko B bat mailakoak, sari nagusia merezi dute. Egia da. Eta Imanolen taldea? Aizu, baina zu nor zara? Gure erabakia izan behar du. Ene, lagundu nahi nuen. Aurrekoan haien bideoa ikusi nuen. Ukaezina da oso ona dela. Tira, tira. Ea ba, amai dezagun. Denak onak dira, baina nik badut erabakia. Nork? Nork irabaziko du? Badakit. Ardorik nahi duzue? Txakolin oberena dut. Zuentzat doainik. Madarikatua, utzi pakia. Kanpora. Arranopola, zer dute ba? Barkatu? Ze? Zer? Zer? Zuk Ene bada. zer duzu? Bai? Ez? Jatorra izaten ari nintzen. Egitan? Oa pikutara. Ara, gure Leo. Sorpresa. Zaude momentu bat. Lasai, familiako laguna da. Kaixo, opari bat dut Lezotik zuzenean. Badakizue, B-batekoek erretratoa ordaindu dizuete. Ea ba. Mugitu, altza zuen ipurdiak eta jarri Josueren alboan. Goazen! Jo, ze jatorra Lezokoak, ez? Ba, saria merezi dute. Bai, horixe. Hortzen!